Txalopak urrinean agertu orduko, eztabaidan hasi ziran mutiltzuok. Lehenengo datorrena Moskorrondera da. Ez da, bai da, nuk ez dut ezagututen? Nun gero, nauzian dakarren izarrean. Guzurra, horrek ez dauka izarrik, txaplata bat dauka horrek. Pipertxurena da hori. Ez da pipertxurena, harina beba data. Harina, zuena baino gehiago. Guria baino, ez da, nahi duzu kalatik ona zeinek harinago egin? Lehenegakoan behatzian itzi eban gero. Guzurra, gurerik ez da egundo zuenaren atzetik etorri, batera urten ezkero. Gutarrak, zuentarrak baino gehiago dira edozetan. Edozetan? Bai, urten gura badozu harrika, gura badozu hauskan burruka, gura badozu gartzan. Goazen pelotara, goazen, zer egingo dugu? Txakur txiki bat daukagunean emotekotan, baina egon pizka baten, gurerik agiri etedan, aitari hotzarea eruan behar dutxateta. Honetan, egozala, sartu izan eginalean ondarrera mutikotzu ule gorri aurpegi zuridun bat. Paper da liburuentzako zorrotzua lepotik bera ebala, urrinetik deardarka, bestien gainera jauzi behar eban zigor kadeaz aurrez posturik, eta zurretik bera etorkon erionari zurrustada batean gorutz eraginaz, lehenengo bere aurrean bilatu ebanari esan eutzan. Txo, emongo dutzu emaizuak, eskolara bez zeuek.